Arizmendi ikastolak zer gura du? Arizmendi ikastolak pertsona, komunitate eta herri autoeratuak gura ditu. Izan, berba motza, esangura zabala. Adina edozein dela ere, garen hori izateak egiten gaitu zoriontsu. Pentsatu, sortu, ekin, egin, komunikatu, garen eta egiten duguna banatu. Nigan konfiantza izan. Zugan konfiantza izan. Neure burua zaindu, maitatu. Zu errespetatu eta zaindu. Elkarrekin bizi, ametxekin, eraldatu. Ni eta gu izan. Horixe da Arizmendi ikastolan sustatzen duguna. Naiz eta gara, elkarren beharra daukagu. Pertsona kooperatiboak etorkizun hobea lortzeko arriskatzen du. Mundua hobetzeko, ideiak, proiektuak, zerbitzuak eta produktua sortzen ditu. Maitasunetik eta koherentziatik. Arizmendin, pertsonek, bakarrik edo taldean, bizi beharrei euskalduntasunetik erantzuten ikas dezaten egiten dugulan. Pertsona euskaldun, kooperatibo, kompetente eta zoriontsuak izaten ahalegintzen gara. Izaten ikasi gura du. Gure etxea eraldatu egin gura dugu. Eta eraldaketa zabalago baten parte izan gura dugu. Arizmendi ikastolak, pertsona, komunitate eta herri autoratuak gura ditu.